liburutegira. Eta eskerrik asko ibilbidea liburuaren aurkezpenera etortzeagatik. Maite López Laseras eta Bakarne Atxukarrorekin. Eta orain emango diot hitza Bakarneri, bale? Eskerrik asko. Bueno, atxaldeon guztioi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Hementxe dakagu gaur Maite López Laseras, ondo esan dut, ez? Ja, bizena ondo dakatez. Bea Gipuzkoarra da, Azkoitin jaio zen, orain duela 38 urte. Idazlea, poeta eta itzultzailea da. Eta, bueno, poesia arloan liburu badaka, kaleratua, Pienso luego escribo. Gero saiakera arloan amatu liburua kaleratu zuen, ez? Eta itzulpenak ere egin ditu. Sofo greziarraren poemak itzuli ditu zuzenian greziaratik, euskerara. Gero poeta Andreak literatura greko-latindarrean, eta guain, bueno, Egeriaren ibilbidea, ez? Lehenik eta behin, konta iguzu, zein da emakumeago, zein zuen, eta kontatu pixkat, gutxi gora era. Kaixo atzaldeon, da eskerrik asko danoi etortzeagatik. Bueno, eskerrak eman ez arzeneko nuke, lagatze baiazu, eskerrik asko Nafarroako liburutegiari aukera hau emateagatik, bai niri eta bai Egeriari ere, bueno, holako aukera bat, beti eskertzekoa dalako, emakumea dalako, euskeraz dalako, eta hainbat arrazoirengatik. Eskerrik asko baita ere Nafarra Ateneoari, berak ere, kolaboratu duelako, aurkezpen honetan, eta batipat Inez Castiellak antolatu delako, eskerrik asko Inez, eta eskerrik asko zeuri Bakarne, aurkezpen honengatik. Claro, ni ja honekin oso gaizki gehatu nahiz, ez dut eskerrik asko esan, vamos, inorri gaizki, holaxe ja, hasiko egea gaizki, Eta eskerrak zuei etortzeagatik, eta streaming bidez ikusten ari direnei ere eskerrik asko benetan. Bueno, zure lehenengo galdera da, galdera benetan potentea, garrantzitsua, eta horrekin ja uste, hasita bukatu ingo nukela. Ez dut ustez, mamitsua da, gai hau. Oso mamitsua, baina zeintzan Egeria, hori galdera ona da. Nondik hasiko naiz. Egeria azteko eta behintzan, hemen irudian ikusten dezuen emakume hori ustez. Gauza bekin gertatzen den bezala, irudi hau daukagu, berari atxikitzen zaio, bera omen da Egeria, baina gian ez, Saforen irudia daukagun bezala, baina ez dakigu ziurtasun osoz bera dan edo ez. Hau besterik gabe da, El Fayumen hilobi baten aurkitutako marrazki bat, irudi bat, eta Egeria dela esaten da. Egeria zan emakume bat, laburtzeko eta sarrera moduan esateko, gaizki ezagutzen den emakume bat, ze historian zehar, esan izan da, monja zela, gero azalduko dugu zergatik, nire ustez, entzan monja, gero azalduko dugu hori ere. Bai dakiguna, ziurtasun osoz da, bera izan zala lehenengo, Iberiar penintsulako lehenengo emakume idazlea, eta bidaia literaturaren abiarazlea, edo aitzindaria. Berak sortu zuen edo, esango genuke, genero bat, literatura arloan, eta zan bidaia kronika bat idazteaz gain, eskutitz forman idatzi zuen. Hau da, genero epistolarra erabili zuen. Orduan, horrek ja berezitasuna sortzen du bere lanean, hemen daukagun bere itinerarium edo ibilbide horretan. Gero, alako bidaia luze bat, gero azalduko dugu ze bidaia zar egin zuen. Egiteko noski aberatza izan behar zuen, dirua gaur egun bezala, bidaiatzeko dirua behar dugu eta denbora behar dugu. Emakume honek gauza biak zuzkan, dirua eta denbora, beraz horri esker bidaiatu izan zuen hainbeste, Eta karo, etzan bakarrik joan bidaian, berak jarraigo bat zeraman berarekin, eta hori ere mantenduin behar da, noski. Bidaiatuzun oinez, bidaiatuzun gameluz, zaldiz, astoz, itxasontziz, beraz honek guztiak eskatzen du, alako, almen bat edo, igual zarramoan hori, gehoia jungo geha. Bai, esan behar dugu gainea, 4. mendean jaiotzala, hasi que merito handikoa izan duzan bere bidaia, zen, garai hartan, etzan bat ere erraxa, alakorik ikia, eta beak, alata guztiz lortu zuen.
Eta, bueno, pues, nolabait idatzizun beak liburu bat, eta bi satitan, banatuta dago liburu hori. Lehen nabiziko, satilan, adierazten du nola izan duzan ibilbide hori, eta segintzun, eta nondik nora juntzan, eta bigarren satilan, Bibliari buruzko gauza batzuk kontatzen ditu, eta zer egin zuten, eta, zure liburu hortan gauza bere egin dezu ere bai, errespetatu dezu, zati horiek? Bai, nik egin dutena izan da, gure gana heldu den testua euskaratu, heldu zaigun bezala. Nola heldu zaigu? Oso zatikatuta, ze halako bidaia bat egiteko denbora asko behartzuen, eta iritsi zaiguna bakarrik da Jerusalemen egin zuen ibilbide hori, ez? Baina, klaro, Galaezia probintziatik atera zela badakigu, eta Jerusalemeraino joan zela. Orduan, bakarrik daukagu azkeneko 3 urte horietan, ez? Egindako bidaia. Beraz, hasierako atal guzti hori falta zaigu. Orduan, ondo esan dezun bezala, bere testua heldu zaiguna da bi zati nabarmenetan banandua. Lehenengoan kontatzen die bere aberrian geratu ziren bere neska lagunei, tokian ikusten zuen gauzei buruzko deskribapenak egiten zituen, bizipenak eta bar. Eta oso tonu gaina lagun artekoan eta gertukoan, ezta? Gero azalduko dugu beto ze hizkuntzatan eta nola. Gero bigarren atala erabat tono desberdina daukana, eta ez daukana lehenengo zatiarekin apenas zerikusirik da liturgia azaltzen du. Jerusalemeko hainbat liturgia, ez? Bataioarena adibidez, edo beste hainbat, ez? 381 urteko Paskotik 384 urteko Paskora bitarteko liturgiak azaltzen ditu. Eta orduan hemen begira, hau da guri iritsi zaigun testua. Horrela, deskubritu zuenan ikusten duzuen bezala, Gamurrini izeneko monje batek, 1884an bere liburutegia txukuntzen ari zenean, bapatean kodex hori aurkitu zuen. Eta arreta berezia, deitu zion zergatik. Desberdina zalako, zauzkan 2 atal kodex horrek. Eta bat, ez egokion berez liburu horri, ez? Hone dauzka, Tractatus de Misteris, San Hilario de Poitiers, edo Poitiersko San Hilarioren atal bat, eta gero zeukan beste pergamino zati bat zeukan, baetzena San Hilariorena, ez da? Eta arreta berezia zergatik, bertan, bidaia bat kontatzen zalako, baina ez edozein modutan, bidaia hori kontatzen zan eskutitz eran, eta sorores, et dominae, hau da, Andre edo emakume eta aizpa batzuei zuzendurik zegoen. Eta ordu nola hasi zen ikertzen, eta urteak pasatzen jakiteko, zekaro ez zegoen sinatuta, ez zegoen datatuta, zeinena izan zen testu hau, zer dela eta zegoen Aretzoko liburutegian, Italian, nola iritsi zenara, eta ez zetan ikertzen. Eta orduan, hasieran pentsatu zuen zala Silvia edo Silvania edo Akitaniako emakume bidaiari batena edo, baina gero jontzan gehiago ikertzen, eta azkenean, orain azalduko luzea izango litzateke, azalduko ez detene arrazoiengatik iritsi ziren bera eta beste ikerle batzuk, hau 1900 da gutxian, atzo arratzaldean, iaia. Heldu ziren ondorio batera eta izan zen egeria, izan zala eskuizkribu honen egilea. Monje batek, 11. mendean, kopiatu zuena. Bere izenarekin ere, zalantza asko gondira, eteria otezan, egeria, aezeria, baina, karo, ja gaude 300 amaieran, 81, eta kristautasuna pilpilean, paganismo alde batera utzita zeon, orduan, aeteria hori pixkat baztertu zen, izen paganoa zelakoan, zerutiarra, esan nahi duelako, hainbat divinitaterekin lotuta zegoelako, eta orduan, erabaki zen edo egeria ipintzea. Baita ere, testuren batean, agertzen dalako Bierzoko testu batean, sinatuta
aegeria testis, hau da, egeriak sinatua. Orduan horregatik ja, bueno, ontzat eman da gaur egunera arte, egeria dela testu honen egilea. Bai, baina, klaro, bere testuaren hasiera falta zen, eta amaiera ere bai, orduan, klaro, sinaturik etzeon. Orduan, bai, suposatzen dugu beria dala, binon, zehatz-mehatz dakigu edo jafinko dago beria dala, edo... Bai, berea da beste monje batzuek egindako aipuengatik. Bazegoelako baten bat, aipatu zuena testu hau hain zuzen, Egeria izeneko emakume bidaiari bat zegoela, Jerusalemeraino bidaiatu zuena, eta bar. Eta gero latinez hainbat hitz edo daude, ondorioztatzera eramaten gaituna, egilea bera dala. Eta, ez dugu esan, baina Egeria, karo, gauza da, zein zan emakume hau. Pixkanaka, Egeria. Nungoa zan emakume hau? Karo, horrek ere eztabaida ugari sortu izan ditu, orain arte, eta, argi da ona da, Galaezia probintziakoa zala, horrek ez du esan nahi gaur egungo Galizia denik zentzu ertxian, bai? Ordungo Galaezia probintzia, heltzen zan gutxi gora bera, Koka, Segovia, inguru horretaraino. Beste batzuentzat, Akitaniakoa edo izan zitekeen. Baina gaur egun gehien onartuta dagoena da Galaezia probintziakoa zela. Karo, hau, nik adibidez itzulpen hau euskarara ekartzeko itzulpena egiteko, hainbat hizkuntzatako itzulpenak erabili ditut, latinezkoaz gain, eta Galiziakoa edo galegora itzulita dagoena oso berezia da, ze sarrera luze batean, beraiek oso ziur daude Egeria galegoa zala, ez? Baina hau gertatzen da, ez? Denok nahi dugu olako pertsonaia garrantzitsu bat geurea izatea, ez? Horrek azkenean erakartzen duelako eta gaituelako, ez? Azkenean, Galaezia probintziakoa zan, zehatz-mehatz ez dakigun arren nungoa. Ze esan dezun bezala, ez? Hasierako testu osoa falta zaigu. Geo, nik olakotan, itzulpen hau egiten ari nintzen bitartean, pentsatzen nuen eure artean. Zergatik iritsi zaigu bakarrik Jerusalemgo atala, ez? Zergatik hori bakarrik. Eta beste guztia, ze bestea, sekulako bidaia da. Eta hori dana falta da. Eta tarteko horri batzuk ere bai, eta amaierakoa ere bai. Baina ala eta guztiz ere, amaiera zoragarria dauka, nire ustez. Hau da, gaizki bukatzen hasita ondo bukatzen da testua. Berak esaten du, beak ez daki aberrira itzuliko dan ala ez, asmoa badauka, baina nahi du bere aberrian geratutako lagunek gogoan izan dezaten, ez? Eta esaten du, naiz eta hilda edo bizirik egon. Orduan ez dakigu bueltatu zan, etzan bueltatu, hil zan edo ez, edo ze gertau zan emakume honekin. Eta zu nola de Montres sartu zea saltxe honetan, osea, ez dakigu nun jaio zan, ez dakigu nun hil zan, ez dakigu bere izena, ez dakigu deus honi buruz, eta ala eta guztize sartu zea saltxe honetan, ja, deskribatzeko izugarrizko bidaia bat, eta ateatzeko emakume hau argira, ez? Oso interesgarria da, eta dirudienez oso komentxua izan duzan, eta oso importantia bere garaian ere bai, ez? Zergatik sartu zea saltxe hortan, eta zergatik itzulpen egin dezu liburu honena? Saltza zalea naiz, esaten hasita, eta gustatzen zait, gauzak behar baino gehiago komplikatzea kaso, ez? Onerako eta txarrerako eta bizitzako esparru guztietan. Baina, beti, itzultzen hasita, euskaratzen hasita, lehenbizi euskaratu nuen, begira ja, beste diapositibera joango gara, hemen Egeria eta Safo, ustez. Orduan, nire lehengo itzulpena argitaratu nuena izan zan Saforena, ez dakigu hori dan edo ez Safo, baina, esaten da hori dala, ez? Gauza bera Egeriarekin. Grekotik itzuli nuen zuzenean, zergatik, karrera osoan filologia klasikoa ikasi nuen, latina eta grekoa, eta itzultzen genituen testu guztien egileak gizonezkoak ziren
Eta orduan, zalantza sortu zitzaidan, ia ber garai hartan, garai luze hartan, mende askotan, ez altzeon emakumezko idazlerik. Eta orduan, arakatzen hasita, hainbat topatu nituen, hoien artean Safo, eta ekarri nuen bere poesia guztia, heldu zaiguna, hau ere, ze oso fragmentarioa da, oso zatikatu aldu zaigu, eta gero, argitaratu nuen baita ere, antologia bat, Poeta Andreak deiturikoa, latinez eta grekoz poesia idatzi zuten emakumezkoena. Zergatik hauek, existitu zirelako hain zuzen, beti itzultzen ditugu betikoak, denok ezagutzen ditugu entzunda bada ere, Virgilio, Horazio, Ovidio, Seneca, betikoak, hauek ordea oso gutxi, edo bat ere ez. Orduan, itzultzen hasita, bagoazen hitza ematera, ez daukanari, baina izan zenari. Orduan, iruditzen zait, hau badala, eta aukera bat, beraiei, emateko argi hori, izan ez duten argia. Eta zorionez, argitaletxeek, onartu dute itzulpena, eta itzultzea, hau ere, ez da inerreza izaten. Baina bai, ez daukate bat ere zerikusik poesia itzultzea edo adibidez Egeriaren itinerarium hau itzultzea oso desberdina izan da. Askoz ere konplexuago nire ustez poesia, ez talako osorik iritsi, ikerketa lan handiagoa eskatzen duelako, eta poesia delako, poesia beti eskatzen duelako, beste abstrakzio maila bat, beste metaforak, beste hainbat baliabide, prosak ez daukana, ez? Eta Egeriaren itinerarium edo peregrinatio, hau dago idatzita latin arruntean, horrek esan nahi du sermo kotidianus izaten da, ez? Latin bulgar, baino beto gelditzen da, ez? Hala esatea. Eta lagun artekoa edo eguneroko hizkeran dago idatzita, ze esan dugun bezala eskutitzen bidez. Idatzi zuen bere bidaia, ez? Bere lagunei, orduan lagunei ez diegu Zizeronen latinean idazten, ez? Idazten diegu lagun arteko hizkeran. Eta hori, gero hemen jarri izkizuet, El Fayumeko hilobian dauden beste irudi batzuk, beraz, hauetako edozein izan zitekeen Egeria baita ere, ez? Beti hartzen dugu irudi hori, hasieran erakutsi duguna, baina, esaten maia zuen lehengoa dela Egeria, sinistu ingo nuke, ez, hori da. Edo, fijatu, azken adibidez, eskuinean dagoena, ja, ikusten da, maila ekonomiko altua daukan emakume bat zala, ez? Bere, diadema horrekin, lepokoarekin, eta abar. Izan ziteken Egeria, baina agian bidaiatzeko ez da oso erosoa, ez? Hola bidaiatzea. Eta gainea, bidean, bide lapurrak zeuden, eta beste hainbat arrisku, are gehiago emakumentzat, orduan nik ustete zuhurtziaz, elitzatekeela horrela joango, ez? Bia domiziatik. Baina, akaso bai, ez dakigu. Gero sartuko gea hortan. Binon, lehenik eta behin, itzulpena iteko, zailtasun handiak aurkitu itxoso zen, hasiera falta zaizu. Amaiera ere bai. Horrek esan nahi du utxune asko izango diala hor, dandana ondo ulertzeko eta bidaia, nola baita ondo ikustia osua, ez? Zailtasun handiak aurkitu itxoso, itzulpenak iteko? Zailtasunak gehien bat lexikoak izan dira eta batez ere religioari lotutakoak esango nuke, eta Bibliako toponimoak adibidez, ze askotan, laugarren mendeko leku izenak eta gaur egungoak ez dira berdinak. Orduan ez denuen nun arraio da emakume hauen momentu honetan, ez? Ez dakit Faram edo ez dakit ze leku izen, eta saiatzen itzen bilatzen, da ez nun topatzen, da diakono bati galdetzen, hola bilinitzen. Baina, testua, heldu zaiguna itzultzea berez ez da zaila, ze, testua irakurtzeko nahiko modu erosoan daukagu gaur egun, eta eskerrak ez nuen hasierako kodex horretatik itzuliz, bestela akabo. Baina, transkribatuta badaukagu, beste itzulpen batzuek ere latinezko testua jartzen dute, orduan hortik itzultzea, ez, gehien batean zailtasunak hori lexiko aldetik, edo modismoak, edo hori.
hizkera, bueno, hitzen bat edo beste, baina ez, zailtasun berezirik honek ez sortu, latinari dagokionez. Eta leno aipatu dugu, ez? Bere estatusa nolakoa zan. Ez dakigu zehatz-mehatz nola bizi zan eta nolakoa zan bea eta bere familia eta Bierzoko monja esaten diogu binon, klaro, garai hartan monjarik etzeon. Hori da? Hori, lehenik eta bain. Eta geho, klaro, bidaia bat itxeko, bueno, pues dirua behartzan garai hartan eta guain ere, binon hartan, emakume batentzako eta, orduan, horrek agian esan nahi du, pues bere estatusa handikoa zala edo goi mailakoa zala, ez dakit zu bilatu dezun zeo zer edo zein da zuri iritzia? Bai, zarresa ez, zehaztasunez jakila zeintzan, soilik daukagunean testigantza gisa bere testua, ez? Orduan, datuak hortik bertatik atera behar dugu edo beste norbaitek egindako aipuengatik. Eta bigarren aukera hau arriskutsua izaten da. Eta ikustiko dut zergatik. Adibidez, ez dakit hau ezagutzen dezuen, zigilu hau atera zan, baina ez dakit buruz ze urtetan, baina, bueno, duela, eskutitzak bide, 84an hori da, jartzen du dira. Bai, eskutitzak bidaltzen ziren garaian, ez, gaur egun ja. Eta hor ikusten badezue, jartzen du centenario del viaje de la monja Egeria, ikusten da, ez? Ba, bueno, hasieran esan dut, gaizki ezagutzen den emakumea dela, ze monja gisa ezagutu izan da orain arte, zergatik. Ba, bueno, eskutitzetan, bere neskei zuzentzerakoan, ba, aipatzen ditu sorores bezala. Soror, latinez aizpa da, hortik sor, Inez, sor, ez? Horti datorre sor hori, aizpa. Baina, kontua da, 9. mendean oraindik monja gaur egun bezala, ezagutzen ditugun bezala, ez zirela oraindik sortu. Agian bai elkarteren bat, edo fedea zuten emakumeak, eta euren fedeagatik, baina monja bezala guk ezagutzen dugun monja ez. Orduan bat hori, orduan. Ez dakit itzulpen askotan zergatik itzultzen duten el itinerario de la monja Egeria, edo ez dakit nondik ateratzen, soror horretatik ateratzen dute, baina ez dauka horrek arrazoi gehiagorik. Gero badago, oraindik ausartago, beste egile mota bat, eta ja virgen esaten dutena, ez? Dago, Agustin Arze uste dela, gaztelaniazko itzulpena egin zuena el itinerario de la Virgen Egeria. Eta, karo, niri oso ausarta alde batetik eta arriskutsua bestaldetik iruditzen zait, ze baieztatzea Virginia izan zela, ez dakit zertan oinarrituta egiten duen, eta ez dio ez da ere mesederik egiten, eta ez dakit nondik ateratzen duen, ze izenburu originalean alakorik ez du ipintzen. Ipintzen duena da, asko jota itinerarium, eta hori zan erabiltzen zen idazle edo genero mota bat, itinerariumak bazeuden Egeriarenaz gain beste batzuk, ez? Burdingalako adibidez, edo Antoninorena. Edo peregrinatio erabiltzen dute, hori ere bai. Karo, peregrinatio gaur egun ezagutzen dugun bezala, erromesaldia fedeagatik egiten dena, izan zitekeen, baina etimologikoki da per agro, ez? Ageragri da soroak edo lursailak, per zeharkatzea, ez? Soroetatik zehar joatea, ez? Hori izango litzateke etimologikoki eta jatorriz peregrinatio hitzak esan nahi duena. Orduan, ez dakiz, zintzan galdera? Aber zindan zure hitzi, aber zen olako estatusa zeukan behak. Bai, dirua zaukala dudarik ez, ze halako bidaia luze bat egiteko, esan dugun hasieran, dirua behar zuen, jarraigo bat zuen, hori ere mantenduin behar da, eta denbora, eta nik askotan pentsatu dut, denbora ukitzeko etzan ama izango, ze bestela, ez dakit, nola halako bidaia luzea inbeste denboran, ez, luzatzen dena gainera, bai, maila ekonomiko altukoa, batzu jartzen dut aristokrata bezala, ez dakita inbestera ino iritsiko denala ez, baina ezin dugu hori ere jakin, ez daukagulako datu gehiagorik.
Bueno, bineon, bidaia hori egiteko, jolin, zerbitzaririk fijo izango dula, zen bestela, bakarrikan itxeko oso zaila da bidaia hori. Gero, bestaldetikan, bueno, agian eskoltaren bat edo, ez, zen, bueno, bidaian arriskua handiatu den, orduan, bueno, abesteko, eta jabukatzeko, garai hartan, bueno, mugitzeko leku batetik bestera, igaro bideak ere behar zian. Eta bakarrikan, pues, noblezak edo, bueno, eskuratzen zituzten alako gauzak, ez? Orduan, agian horregatikan, bueno, noblea zala edo, bueno, pentsatu dezakegu, ez? Bai, hemen jarri dizuet, mapa bat ustez, berak egindako bidaiarena, ez? Ikusi, Galaeziatik hasten da, ez dakigu justu hortik hasten da ala ez, igual da hemen, baina, bueno, hortik, ez, horringurutik, eta begira, hau dana pasatzen du, Via Domizia delakotik egiten du, Via Domitia da, hori ba, hemen dit, ez? Galia Narbonensisetik pasatzen da, Pirineoa pasatzen du, Alpeak pasatzen du, Italia osoa, gero itxasontziz Greziara, ikusten dezu Turkiara, Asia txikira, eta azkenean, ba, bueno, Jerusalemera, Egiptora joan etorri, osea, sekulako bidaia, ez dakite zenbat kilometro gongoien guztira, baina pila bat, 5.000 edo gehiago, pentsa ze baldintzatan bidaiatu zuen, ez da? Orduan, bai... Bakarrikan itxiko... Bakarrik, zaila, ez? Ez, bakarrik ez. Gainera, bueno, etzan emakume bakarra izan, bidaiatu zuena, ze garai hartan modan zegoen, turismoa. Hau da, guk pentsatzen dugu turismoa dela oso berria, eta gaur egungo gauza, ez, negozioa, eta baina ez nola. Turismoa Santa Helenak asmatu zuen, Jerusalemen aurkituz, Santa Helena zan Konstantinoren ama. Aurkitu zuelako Jerusalemen Bera Cruz edo Lignum Crucis deitzen zaiona, ez? Hau da, Jesusek nekaldian eraman zuen egurrezko gurutzearen zati bat topatu zuen. Hemen daukenik, hemen kriston aukera. Eta arez geroztik, berak bultzatu zuen turismo mota hori, ez? Da, orduan, hasi zan, jende aldra ara joaten eta egurrezko gurutze zati hori ikustera. Pentsa zenbateraino, Egeriak berak liburuan, kontatzen du, kuriosoa da anekdota gainera, behin, garai baten, norbait antzeola, ez, egurrezko gurutze hori, zati hori ikusten, eta hozka egin ziola, etxera eramateko zati bat, ezpal bat, eta handik aurrera, jarrezutela seguridadea, eta ondo zainduta zegoela gizon indartsuekin, eta ez zala berriro olakorik gertatuko, ez hori ziurtatzen du. Orduan bai, turismoa, eta emakumeak, batez ere aristokratak, oso bidaiariak ziren, ez, ahaltzuena behintzat. Eta ez ziren bakarrik joaten, guztiek zeramaten, bai, jarraigo bat, laguntza bat, ez, babesle batzuk, gainera, begira, nola dakigu baita ere bere estatus edo maila, gizarte maila altukoa zela? Bidaiatzen ari zen heinean, apezpikuak edo soldaduak eta beraren gana joaten ziren laguntza eskaintzera. Bai, orduan, edo zeinen gana elirateke joango, baina ikustizkeo, maila honekoa dala, eta, ez, agian, merezizuela laguntzea, ze, karo, Via Domizia horretatik ibiltzeko baita ere, eta gero, ibilbide edo galtzada militarra zen, beraz, soldadu asko, funtzionarioak, eta barribiltzen ziren, eta edo zeinek ezin zuen hortik igaro, behartzen alako diploma bat edo pasaporte bat, eta hori ere eskuratzea etzen erreza, ez? Batez ere ordaindu egin bertzalako. Hemen jarri dizuet orgoian, nola aipatzen duen esaldi honekin bakarrik. Dakigu Galaeziatik atera zela, eta da, extremo okidu imaris okeani litorek sorta. Hau da, atera zen mendebaldeko ozeanoko muturrik urrunenekoetik, ez? Horregatik, ondorioztatzen dugu Galaeziatik atera zela. Dirudienez, Biblian aipatzen zen leku bakoitzian, Egeria eta laguntzaileak
gelditu eta segokion pasartea irakurtzen zutela, ez? Agian horregatikan esaten diogu Bierzoko monja edo baitzike? Ez, berak esaten duelako leku honetara heldu ginen eta iriki genuen ez dakiz bersikulo eta irakurri genuen eta otoitz egin genuen eta gero jajunen ginen handik. Begira, hemen jarri dizuet beste irudi bat, ez zait osorik kabitu, pentsatzen luzedan, hau da lehenoko mapa edo galtzadetako mapetako bat garrantzitsuena, eta da Peutingerren taula, ez? Hasten da Iberiako mendebaldetik eta Indiako ekialdera arte zen da. Hemen oinarritzen ziren bidaiatzeko. Eta hor, oso interesgarria da, datu asko ematen dizkigu nola bidaiatzen zuten, ez? Garai hartan. Eta, kalkulatuta dago gutxi gora bera eguneko egingo zituztela 30 kilometro. Orduan, 30 kilometrotik behin, zegoen alako mansio edo, ostatu bat, ez? Eta han, gaua ematen zute, gaua igaroz, eta, horrela. Baina, mansiotik mansiora zeuden, gaur egun bezala, beste, mutatio esaten zaie, mutationes pluralean, kafetegiak zango genuke, baina, da gehien bat, zaldiak eta aldatzeko. Zekaro, zaldiek ere egin behar izan dute, ez bera bakarrik, animaliek ere bai. Eta gara, hauek, zauritu egiten dira, nekatu edo euskalozat, aldatu egin behar dira, ez? Horretarako mutatio, edo mutationes, horiek zeuden. Bai, da, jako bide antekua, ez? Bai, berdina da gutxi aldatu da egia zen. Bidaiatzeko era oso gutxi. Gainera, gaur egun bidaiatzen degunean, ez dakit, erosten ditugu souvenir edo, ez? Zeolako gauzak, ez? Oroigarri gisa. Orduan ere, zeuden alako eulogia esaten zaien. Eulogia edo eulogia, pluralean. Eta zan, hospitalitatea eta abegi ona eta hori dana oso garrantzitsua zen. Batez ere olako bidaietan. Eta, agur moduan edo, ematen edo oparitzen zitzaien, adibidez egeriari oparitzen zioten, eulogia ez, izan ziteken, fruta bat, edo lanpara pizteko olioa, edo, olako gauza ustez xumeak, baina oso garrantzitsuak. Jatorra zala dirudi, ez? Bai, atsegina, edo bai. Eta bitxikirerin bat azpimarratuko zenuke liburu hontan edo egeriaren biografian? Bitxikeria, ez dago, bere historio osoa misterio baten barruan sartuta, ez? Batetik nola aurkitu zuten testua, eta gero bestetik bera zein izan zen eta ze bidaia egin zuen, ez? Zeldu zaiguna oso gutxi da egin zuen bidai oso horrekin konparatuta. Berak esaten du bere hitzak dira hauek, ut sum satis curiosa. Hau da, oso jakin min handikoa nahi zenez, eta honek asko esan nahi du berari buruz. Eta egia da, esaldi hau gabe ere antzeman dezakegu beti zeukan jakiteko gozea. Eta beti galdetzen zuen. Bibliako edozein pasarte irakurri eta zerbait ez zuen ulertzen edo ez bazekien edo ez bazitzaion argi geratzen, galdetu egiten zuen, edo bere ibilbidean markatu gabe zegoen leku batera joan nahi baldin bazuen, ez zeukan inongo arazorik, esateko, orain aragoaz. Eta bidaia eteten zan eta juten zan berak nahi zuen leku horretara. Orduan, jakin min handikoa zen, jakintxuare bai, klaro, liburuekin bidaiatu zuen, Bibliarekin eta beste hainbat libururekin. Eta gero ez da gozan, kuriosoa baita ere, edo bitxia, orain igual gaur ez, baina lehen bidaiatzen genuenean edo postalak bidaltzen ziren, ez? Egeriak egiten zuen. Ze testuan bertan dago esaldi bat eta jartzen du. Eta leku honetan, hemen ikusten duzuen eliza hau zegoen. Horrek esan nahi digu,
marrazki bat egin zuela eliza horrena, bere lagunei erakusteko begiraz eliza zegoen. Ez? Nik asko da, bueno, igual, distantzia izugarriarekin, baina konparatzen dut, gaur egun sareetan zabaltzen deguna, ez? Ta gero benetan dana. Kau, lagunei eskutitzetan jarriko digu dana ona, ez? Postureo. Hori da. Pixka bai, puztu egiten du berak ere, bere kontakizuna. Ze, klaro, adibidez, testua hasten zaigu hemen, Sinai mendia igotzen. Claro, ez da hasiko esaten, azenekea, edo ez dakipa, ez? Garrantzia ematen dio, eta gaina hori, apuztu, jen pixka polita jartzen du, naiz eta mendizar hori igo behar izan, Eta heldu zaiguna hori da, justu hementxe hasten zaigu, Sinai mendi horretan hori igotzen du, eta gero ja, bueno, leku pila bat igarotzen ditu, eta azaltzen dizki. Eta hemen behian daukaguna da, monasterio bat, monasterioak asko aipatzen dira, baina ez pentsa alakoak zirenik, Monasterioak monos, esan nahi du bat, ez? Bakarra, eta esan nahi zuen, han egoten zan ere mutar bat, edo fededun bakarra, askotan aitzulo batean, kontemplaziozko bizitza batean, edo bere fedea, bastakit, antxe, ez? Zaintzen edo errezoan, edo otoitzean, ez dakit. Eta oso ohikoa zen baita ere, hilobiak bisitatzea. Gaur egun ere, juten geanean, ez dakit, Erromara, edo beste leku askotara, bisitatzen ditugun monumentuak erlijiozkoak izaten dira normalean, ez? Elizak edo, naiz eta gero igual, artearen arlotik edo begiratu, horrek ez du esan nahi, hori bisitatu degulako, danok fededuna geanik, ez? Bestera bateko interesen batek ere bultzatu aituelako akaso. Hori. Eta, ja bukatzeko, lan hau itxeko, itzulpen hau itxeko, edo liburu hau idazteko, zen nolako lan egin dezu? Gauza bat da, itzulpen aitea, binon testu inguru ere behar dezu, ez dala? Jakiteko nolako izan duzan bere bizipenak edo bere hausnarketak edo ondo ulertzeko testu inguru bat behar dezu. Orduan, nola esagutzen dezuzuk testu inguru hori edo nola ikertzen dezu edo nola ikasten dezu? Bai, edo zen itzulpen egiteko garaian, ikerketa lan handia egiten dut hasieran, ez? Eta baita bitartean ere, ze garrantzitsua deritzot, hori edo zein itzulpen batez ere garai hauetan, ez? Hain aintzinako eta hain aspaldikoa diren garai hauetarako, testu ingurua ezagutzea, ez da berdina, kristautasuna sartu zaigun garai bateko testu bat itzultzea, edo kristaurreko 7. mendeko poesia itzultzea, ez? Erabat ezberdinak dira, orduan, ikerketa lana, naiz eta testua ikusi eta heldu zaiguna oso motxa izan, azkenean, testu inguru handia eskatzen duen lan badago, eta horregatik gustatzen zait beti itzulpenetan sarrera bat idaztea, baita ere irakurlea kokatzeko, ez, testuan. Eta batez ere, esango nuke anakronismorik edo ez gertatzeko. Hau da, ezin deguna da, aintzinako testuak gaur egungo ikusmoldearekin epaitu edo aipatu, ez? Jakin behar da, ze garaitakoa dan eta ze lekutakoa. Orduan, zorionez, hizkuntza askotara ekarrita dago, eta horiek informazio asko ematen dute, ikusten da baitere bakoitzak nola itzultzen duen, ze desberdintasun dauden, eta horregatik, baita ere, iruditzen zitzaidan euskeraz gabezia hori zegoela. Hau da, egeriaren ibilbidea dago alemanez, portugesez, katalanez, galegoz, espainolez, frantsesez, italieraz, grekoz, eta euskeraz ez zegoen. Orduan, iruditzen zitzaidan hori ekarri egin bertzala euskerara. Oso testu baliotsua dalako, filologikoki ere altxor badalako, eta ez zelako
hain ezaguna orain bai. Eta batez ere horregatik. Pues eskerrik asko lana hoitigatik. Ez dakit galeren bat izango da hemen, zuen tartian, nahi baldin bazute zeo zer galdetu, pues galde jozu. Nik bai egingo dizut bat, karo, hau ja, bueno, atea berria da. Bueno, ez diguzu esan nun aurkitu edo nun erosi daiteke liburu hau? Bai, bueno, Itzaurrea Uxue Alberdirena da, proposatu niren eta pozarren egin zuen, eta Testu Zaharrak da argitaletxea, Xabier Monasterio da editorea, eta Bilbotarra, eta gero irudi batzuk ere badaude, asko aberazten dutenak testua, eta Laura Freijorenak dira, Bilboko baita ere marrazkigile bat, eta non aurkitu dezakegun, elkarren edo zein den datan, edo nahi izan ezkero editoreak berak ezin izan du etorri, baina etxera bidaltzeko prestere badagoela. Orduan, baina berez edo zein elkar liburu den datan edo editoreari berari eskatuta posible da lortzea. Pues jakinaren gainean zaudeteia. Eta urrengo proiektua, zen, karo, beti dakago zeo zer buruan. Osea, bata ja bukatzen dugu, binon ja bestia jaiotzen nahi da, ez? Bai, buruan asko, eskuartean tamalez denborak ez direla gatzen, hori dana egiteko, baina, idazleok edo pixkate galdera honekin bagea, ez? Hola, zurrak edo superstiziosoak edo ez dakipa. Orduan, hola, aipatze aldera itzulpen bat, hori bai, grekotik euskaratu dut, poesia, ez dugu esango zein, bazpare, oain direztalago kaleratu, eta eleberri batekin ere banabil. Momentuz, hori, buruan mila gauza, mila ideia, gustatuko litzaidak edukitza denbora gehiago, buruan daukan guztia egin alizateko, baina tamalez. Binonez dien. Eta euskeraz idazten duzu beti? Bai, justu lehenengo argitaratu nuen poesia liburua gaztelaniaz izan zen, eta askotan galdetu zidaten nolatan gaztelaniaz baztakit, horrela atera zitzaidan eta horrela. Baina handik aurrerako guztia euskaraz argitaratu dut, eta oraingo aipatu joan bi proiektuak ere euskaraz izango dira. Pues erne ibiliko geha, ordon. Galderaren bat, baldo? Bai. Monasterioak aipatu dituzu liburuatzea garatzen direla, eta Xabier Monasterioren argitaletxea da. Nola izan zen, berak jozu zure gana, zu jozu nuen beraren gana, zen azken finean, denok dakigu, itzulpena, ez dela gehiagi saltzen, edo dituela aurregitzi batzuk, eta du, kontatu pixka bat nola izan zen Bai, begira, ekarpen politia egin dezu monasterioena, ze bai, justu editorea monasterio da. Itzulpenekin orain arte, ni hasi naiz itzultzen, eta nire kabuz, dainok eskatu gabe, eta nik ala nahi zanuelako, eta esperantzarik gabe egia esan hontan, oso fede gutxi ukizan dez, esaten nauz, zeinek argitaratuko du. Baina, adibidez, Saforekin gertatu zitzaidan, Saforena guztiz itzulita nuenean, bidalinien balea zuriakoei, eta ez esango diate, baina bidaltzearen ez da zer gertatzen, ez? Eta gainea ez da izaten ohikoa, berehala erantzun zidaten eta baietz. Ezin nuen sinetsi, gero gauza bera, poeta Andreekin esanien begira, beste 24 emakume poeta itzuli ditut, zakit, zue interesatzen, argitaratuko zenukete, eta baietz, eta, bale, pozpozik. Eta justu honekin ere, hau itzuli nuen, eta ibilin izan pixkat arakatzen, abertze euskal argitaletxeri interesatuko litzaioken, ez? Olako itzulpen bat, zegia da, itzulpenak zaila, balima da saltzea, edo, are gehiago, latinetik, eta aspaldiko kontuak, eta gainera ez ezagunak, ez? Baina ikusi nuen Xabier Monasterioren testu zaharrak argitaletxea ez nuen ezagutzen, eta egia esan, orain ezagutzen dudala oso
testu honak dauzka, ez bakarrik itzulpenak, bai, itzulpena dauzka, eta oso ona gainera, Kate Chopin, adibidez, eta beste hainbat dauzka, Sitka Lazarena ere bai, eta beste hainbat, eta komentatu nion, nola neukan egeriaren ibilbidea, berak ezagutzen zuen, eta horrek harritu ninduen baita ere, ze normalean ez du inork ezagutzen, eta ezagutzen zuen egeria, eta bai, poz-pozi gainera esan zian baietz, eta sorpresa izan zan eretzako, eta nahi zuen gainera iazko Durangoko azokarako argitaratzea, eta horri bili ginen ezin iritsitaiaia, baina azkenean, bai, ze, klaro, editatzea ez da inprimitzea bakarrik, hemen jende askoren lana dago atzetik, tartean bat zegoen hori irudigilea, eta bar, baina, lortu genuen. Eta, bai, egia esan zorte handia, eukidet orain arte, argitaletxeekin, euskal argitaletxeekin. Beste bat? Pues nahi baldin bazute orduan, agur esango jogu, gure Maiteri, eskerrik asko, oso interesgarria da, liburu hau eta egeria pertsonaia, ez? Asko ikasi dugu, nik ustet, gaur, así que esker mile eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, benetan. Venga.